Askotan irudimena iristen ez den lekuetara eramaten gaituzte aurkikuntzek eta zientziak. Geure burua lurraren barrunbeetan imaginatu eta lurrazpiak eskaintzen dituen aukerez gozatzera gonbidatzen zaitut. Zabaldu belarriak, begiak, burmuina, ukimenaren zentzua aktibatu, sentipenarena ere bai, usaimenarena ere bai zergatik ez, baina adi harriduraren harriduraz aho zabalik gelditu eta xomorroren bat sarrez dakizun. Bidaia bat egitera gonbidatzen zaitut beraz, eta ez nola nahikoa. Lurrazpira egingo dugu, eta denboran ere atzera, duela 20.000 urtera, duela 150.000 urtera. Irudikatzen duzu orduko bizimodua? Egina, alegina. Zein garaitara egin behar dugun salto badakigu. Eta nora? Ez gara Gipuzkoatik urrunduko. Itsasoak eta mendiak bat egiten duten lurretara egingo dugu. Goltzibar bailarara. Debara. Alde batetan Debako itsasoa, bestean Deba, Zestoa, Azpeiti eta Azkoiti lotzen dituen Erlo mendia. Hari begira Astigarragako bazuloa. Paleolitoko gizakiak duela milaka eta milaka urte deskubritua eta ura bizitoki izan zuena, baina gure gizaldian 1967an zehatzago Muni Betaldeko Miguel Sasietak eta Julen Juaristik aurkitua. Kobatik gertu dagoen zelai luze baserrikoen bitartez izan zuten aitzuloaren berri. 60ko hamarkada hartan egindako azterketetan elur orein baten hezurrak aurkitu zituzten, baita hartz hortzak ere. 2005an ekin zioten bigarren azterketa bati. Honako honetan azterketek emaitza oparoagoak eman dituzte. Gipuzkoako labar pintura zaharrenak. Paleolito garaira iritsi gara gure bidaian beraz. Azterketa sakonagoen esperoan, aurkitutako margoek 20.000 urteko kronologia dute. Marguek guk nahi ditun, ekaina bezalago, saltiziek, bisontiek, rinocerontiek eta handiziek, olakuek. Baina hauek, gauze txigitxu hauek, ez da gazoi ez da egin honein, hemeste urtin. Osea, lehenengo hartan ez da pentsau behiratzei, paretak eta ez da pentsau. Eta biharengo etorraldi honetan, bai izan, zoze bat zeurela, naraskei batzuk eta atzin da ikusi zuen bezala, ez da gauze handik. Hemen, sonde honetan, ure sartzen zigun, parea, eta plastiko bat epinik genuken, hasieratik gen, gehu lanin lasai jardutzeko, bustitzeke, eta oin gertau da, agosto honetan, hori moin dugu, argizegen moitzen ibilia. Taldin hemen gebiltzenak, hau ez gorrizki hauek, beltzak zautitxia gorta, badaurela, eta gorrizki hauek eta behira ziginen da. Hau jakin berazio zer dien, zan genuen, de alaxe, diputazioa arduradunei otzen ginen, Carlos Olaetxeai, torri zan, eta erabaizan, Marcos Garziai otzetia, haure da hemen ingurundan espertoik onena esate benez. Binaka behatz erabilita egindako marra gorri batzuk. Marra horiek dia 16 pare daude, eta gutxi gora bera ezkerretik eskubira galtzen dijoazte tonalidadea eskubikoak tapatuta daudelako kostra estalagmitiko batekin. Orduan, horiek asaltzen dira baita ere beste zenbaiko bazulotan paleolitoko artean, eta horregatik oso ondo datatu daitezke 20.000 eta 22.000 urte artean. Eta, pentsatzen dugu zerbait simbolikoa esan nahi dutela, ez dutelako irudikatzen ezer, baizik eta binakako arrastoak dira bedatzakin egindakoak. Atzmarkak diren horiek, parekatu daitezke etnografia konparatu erabiliz, orain gaur egun tribu batzuek egiten dituzten errito batzuekin. Haiek kobazuloetan sartzen dienen, lurraren barnean sartzen diela pentsatzen dute, eta lurraren barnean bere espirituekin kontaktuan jartzen diela. Eta horretarako askotan paretak ukitu egiten dituzte, eta ukimen horien astarna gelditzea izan diteke pintatzea behatzekin ukitu horiek, eta beraiek bere espirituekin
harremanetan jartzen dian ukitu horiek izatea hor irudikatuta daudenak. Baina, bueno, hori hipotesis bat besterik ez da, parekatuz gaur egun tribu batzuk egiten dutena erekin. Bai, bigarren multzoa berriz, pintura margo beltzekin egina dago, orban bada, eta justu estalagmita edo estalaktita baten atzean ikusten dugu. Orduan, forma berezirik ez dauka, baina saldia edo saldiki baten atzealdea ikus daiteke, eta beltza denez eta saldiki edo irudi naturalista baten zati badenez izan daiteke garai ezberdinekoa. Pintura gorri horiek lehenengo multzokoak 22.000 urtekoa dira bezala, beste hau saldi baten zati bat izango balitz, ekainetik gertugo egongo litzateke eta kokatu beharko litzateke 15.000-12.000 urte artean. Orduan, bi multzo horiek seguruna garai ezberdinetan egindakoak dira. Orain arte ekainen, Altxerrin eta Prailea hitzen aurkitu dituzte ikerlariek paleolitoko gizakiaren aztarnak. Ekain eta Altxerri aberatsak dira arteari eta ikusgarritasunari dagokionez, eta zer esanik ez balio arkeologiko, zientifiko zein historikoari dagokionean. Altxerri eta ekain gizateriaren ondare dira. Ez alzen arraroa horiek horren aberatsak izanik, paleolitoko giza aztarnarik inguruan beste inonez aurkitzea? Hor sartzen dira jokoan Prailea hitz eta orain Astigarraga ere bai. Estetikari dagokionean xumeago badira ere, Prailea hitzen eta Astigarragan aurkitu diren orbanak ez dute zertan besteen enbidiarik eduki. Astigarragako horiek Gipuzkoan aurkitu diren zaharrenak lirateke. Margo hauen egoera ez da ona, egia esateko, batzuk ia estalita daude kostra edo troska estalagmitiko horrekin, eta besteak ez dira gehiago ikusten, urak eragina izan du, agian segurena lehenago irudi gehiago zauden eta galdu dira, eta hor daude, hor daukagu aurkikuntza berri hau, eta puntu berri bada, baino ez dira, ez dakit, gehiegi erakusteko modukoak, baizik eta zaintzeko modukoak, ez? Bien bitartean beraz, kobazuloa itxi egin dute. Egingo diren azterketei begira, gizakiak ez errondatu ez dezan. Marcos García Diesek historia aurrean adituak dagoeneko aurkikuntzaren benetakotasuna baieztatu du. Dena dela ikerketa sakonago baten esperoan dago orain Astigarraga. Margoekin batera, hezurrak ere aurkitu dituzte pareten zartaduratan. Horiek ere hildakoekin edota beste munduarekin kontaktuan ipintzeko erritoak? Eta aurkitu berri diren margoen garrantzia ahaztu barik, Miguel Sasieta eta haren taldekoak egiten ari diren zundaketak eman ditu fruituak. Orain 2 urte gutxi gora bera, giza tresnak aurkitu ziren Astigarragan. Gehiena hartza. Ursus espeleus esate joen hori. Hori azaldu da gehiena. Eta gizonan tresnak, hemen daure, Carlos Egor esan ditun bezala, garai asko gizonanak. Eta zarrak oso, azkenak, zarrak. Eta zehitzeko azmu dugu, ondigen. Datatu ahal izan dira sistema batekin hartzen hezurrak. Eta ematen du 150.000 urte baino gehiago zituztela. Eta hoien azpitik azaldu dira gizakiak egindako tresnak. Be paleolitoan egiten zituzten tresna modukoak. Txoperrak zianak, harri batzu golpe pare batekin tresna bihurtu eta hori erabili, eta antzekoak. Eta horrek esan nahi du, orain dela 150.000 urte baino lehenago hemen gizakia ibiltzala kobazulonen barrenen. Orain arte duela 20.000 eta 22.000 urte arteko gizakiaren aztarnez mintzatu gara. Eta orain, nola gelditu zara 150.000 urteko antzinatasuna duten gizakiaren aztarnak ere aurkitu direla jakin duzunean? Beste batea azalduko, esan beden bezala Kantabrian da asko da. Hemen batez, hemen erdixen giratzeak Kantabria, da iparraldie. Da iparraldine asko die.
Ifarraldin de Frantzin. Dordoina alde hortan da, eta hamene derri hori omerde, oin. Almaizu, nun daure?